Zigorrek erakutsi izuen bezala, azukie egia esan gure babarruna bezala hartu daiteke hango lekale bat, eta batzuk esango duzu, soia mantzare badauke, soia beste kolore batetakoa da, baina tamainen, eta hola pikor txikie den hortan. Hau, etxean egosteko, hobena, eltzekari gisa behintzat da, beratzen jarri, eta gero hemen konbu zati bat botata. Honek biguntzen du, eta egia esan digestioa gehiago erristen du. Bai. Makrobiotikan oso ezagune da, eta honek funtzioa edo lekalek eta, olako enari bakoitzak energi bat dauke, honena izango litzeke giltzurrinen babeslea gehien bat. Giltzurrinek orekatzeko, indartzeko, txi. Zegatik forma daukala horregatik. Honek gure babarruna gehiago dauke giltzurrinena. Honek ez daukeen besteko giltzurrinen forma, baina, esaten dute, horrek, segun zein forma daukane lekaleak ero hori baizten duela. Erderaz esaten da similitu de forma, egia esan eta zune, esan izan... Osa, ni sandia bajaten badu buruan lagunduko. Janga bere, baina, adibidez, azenario bat, mozten baldin badu zeren antza dauke, begininin antza. Intxaur bat iriki eta erdi behintzat garunen antza dauke, eta egia esan hortiken logikak edo bilatu ditzazkegu. Intxaurre oso ona omen da garunentzat, DHA daukelako, omega 3 daukelako, eta ni ez naiz aditu, baina irakurritakoa bai. Orduan... Eta sandia? Ze gauze, batzui gora jote zaio, eta beste batzui bera jote zaigu. En fin, guazen gure da. Jaione, zentratu da, azukia. Venga, azukik. Zer gehiago azukikin, egia esan, hor Japonia ingurun edo, bigarren kontsumituna da, lekalen arten, eta ikusten den bezala hemen gozogintzarako ere erabili daiteke. Eta ze gauze, motxik, azken urtetan, tendentzia biakatu die moda, nahiko indartxu edo hola sartu da, modan, da hon gozoa da eta zeinek esan, arroza eta lekale bat kombinatzen ditun gozo batek olako toki hartzea. Globalizatu inda. Bai, era bat. Hau tapa batekin estaliko du? Bai. Eta, aiba! Surprise! Egoziztako azukiak! Zitzen dute hau. Hau da, Doraemonen hori bezala. Orduan esan ongi mesez, gaur pixkatola txora dakeula, esan Doraemone bezala. Azukiak egozteko, konti... Ez dakit ditzola, Doraemon nik ez dut ikusten. Azuki egoziak! Zetxe txoroa dauke honenetan. Astun gaude gaur Jaione. En fin, azuki hauek ordu terdi, azken egin dugu berdina. Irakiten hasten danean, sua jetxi, ordu terdi egozten eukingo dugu, eta oinin berdana da, zula apurtu diazo. Bueno, daude izenak ez dakizkit, japoniarez daude. Bi era aiteko betegarri hau. Ukingo duguna da hau, iragazi ingo dugu. Bada, sakarra salakin eta usten dana, eta iten dana ur guztiak kendu utzi lehortzen, eta pixkat birrindu, baina azalda guzti, azukreakin gero jarri, eta hori erabiltzen da, betegarri moduan. Eta ero dago fina, guk ingo duguna, orduan da. Ona pasatu, ura bota pixkat hemen, jaio? Bai. Hemen azpian, bai, ura bota, urrotza. Eta birrindu ingo dugu, eta jungo da hortik irazten almidoia, aragi fina. Osa, ondo birrindu behar da, eta gero, estutuko diogu dena ondo, eta geratuko zaigu olako ore fin bat, eta hori berdina izango zen gero, azukrearekin jarri, erregosten ur guztia lurruntzen, geratzen den apurra, bai, guzti behar da, oin bota, hartu bestentzen burruntzari bat, bai, honek. Bitu, oain, segundu txiki bat moztuengo izot, oain ikusteula hau, batipat gaztetan ikustet, nerabetan eta etxetik hasita umekin. Zehoze bota behar duzuenan, hotza edo beroa izan beti alderantziz. Hola ez. Honekin ikua? Ez, Igor, hola ez. Beti arantza. Beti beste aldera. Hori da, bello, sartagi batean. Hau, ikasten da lan egin da. Zuek hartzen duzu sartagi bat, hemen daukazu olioa bero, eta egin behar duzue, arrautz estatu behar dituzue, solomoa bota behar duzue, oliotara. Onantzaz bota. Beti kamarak erretzeko. Beti bota behar da, arantza, Alex R, Alberto R, Loli R. Guri ez, gu inoiz ez. Beti kanporantza. Eta bebai likidoekin, botatzen dugunean, ez bota ona begira, bota ara begira. Osa,
zikindu aurrekaldia ero, baina zaitez derra. Batipa gaztentzako, Gaztentzako eta esain gaztentzako, eta... Bueno, hori, oin, holan jungoa, eta hemen azpian, ez da, ikusikoan bitu, ez, erakutzi, sartu, ikusten da, zu sartu uretan, hortxe. Hor pixkanaka, jungo da, babarrunen barruko aragia ateatzen. Bueno, aragia hemen behian geratuko da. Eta gero ingo duguna da, iragazi, hemengo urau, berriro, eta geratuko zaigu, ezer ez, asalgabe, garbila eta bueno, fin-fina. Azkenean, japoniarrak hortan ere, sukaldean zerbait baldin badira da, finak, eleganteak, ondo lan itutenak, garbiak, trebeak, zuhurrak. Dena esan deu, ez da? Dena, artistak. Hori da. Artistak orokorrean.